Entzuten alduzue, Belerreko printzea telesaia da. Eta telesai honi esker, egundoko aktorea dugu gure artean, bai. Sambu Diabi izena du, eta gaur gurekin egongo da, koxinatzen, bai. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Sambu ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ondo? Bai, zuzemuz. Oso ondo, hoi hemen egon da, ezin hobe. Egia alda, Belerreko printziei esker zu aktore bilakatu zehala. Ba, egia esan, bai, justo, hori txekilan itzainan asko ikusten nuen telesai hori. Eta, hori, Will Smith ezautu nunean, esan nun, nik Will Smith ezelako aktorian nati izan. Artista. Ona, eta barko txanketa ikusiko bazen nun, igual arrantzale bilakatuko zinan, ez da? Ba, igual, bai. Gura beldurra matezia, zenik egeri janbizneko traketzan, no? Bai, ikasiko guan igeriten, ez da? Gutxi. Katxiz lamar. Bueno, guantxi zabitza, txitxarek euki berrituzu dantzan, zehan mendikan gutxira, zinean estrenatu behartzea, ez da? Justo aprilako eta bosten estrenatze deu, eta jazine danetan, eta, ia nola joan. Eta nola izin nahi pelikulak? Faizain irla. Faizain irla, polita izango, ez da? Justo, ez ondekan ez dikusi pelikula, baina, trailerra ikusita itxuronak, eta hoi gutxi balitz, ibiltzea ize bai, holtza gainetan, herri batetik bestea, ez da? Minanekin. Euskal Herrian hueltaka. Euskal Herri guztian, herriak ezautzen enok, eta, guztua. Goxatzen. Eta zukalden zemuz moldatzeaiz? Bueno, egia esate baiat, erdizka. Igerila baino beto? Ba, ni guztia bai. Vale. Baga, horrengo deuna, txitxarrua oso era berezi batian, eta aldi berian, bai ibilbidea esautu. Ados? Perfecto. Adi lagunak zaio bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Sambu, garatuko zuet pausuz, nundin dugu ibiliko gehan, errez da hoiteko garaian, bale? Ingo deuna da txintxarrua Santin Bonka erara, eta ikusiko zuen berezila da. Ingo deuna da garbitu, azalak endu, txukun lagalomitua, eta hor ingo deuna da, bestalde ingo deuna da tipulina, goxatu lapikuan, eta ingo deuna da montaia bat. Ingo deuna lomito jarriko deu tipulina bertan, gero irugilarra, salbia pixkat, eta palillo batzukin ingo deuna da hori heldu. Zatikan, gero huelta emateako garaian, dana bertan beraz gelditzeko. Eta hoi goxatuko deu, hemen jarriko deu gurinean batzui pixka jarriko deu, bertan prejituko deu, eta gero ingo deuna da atea. Eta gurin horrekin saltza prestatuko deu gero. Batzui pixka gehiago botako jau salbia pixkat, gero botako jau irin pixkat, goxatu, ardo zurila, eta gero ingo deuna da arraia berrio barruan sartu, eta hor bukatu gaina saltza botatzen horrelaxe. Ados? Eta lagungarrin goxio pareba gauza. Bat, azpin jartzeko ohetxo bat perretxikuena, ingo duna da batzuia tipulina goxatu lapikuan, perretxikuak bertan salteatu, eta hori platera azpin jarri. Ohetxo bat izango balitzu ezela. Gero, arraia gainean, eta bukatzeko ospinetako bat ingo dugu. Ingo duna da tomatia garbi utzi, asali gabe, pepita gabe, olibak moztu, piper ospinduak ebai ondo moztu, olio pixka bota, eta horrekin gehore bai, ingo deuna da, platera pixka eta paindu, eta gainetik bota. Pixigarri pixka dubitzen. Ados? Hoi de garrazoia. Bueno, hemen, ni arraia garbitzen hasiko naiz, eta zuk adibidez tipulina goxatu. Ados? Juliana, badakizu nola dan Juliana? Ez. Bueno, bi korte daude. Gaina zu frantzesa pixka dominatzen zu, eta? Pixka, bai. Brunuaz da lauki txikitan, eta Juliana da xerretan. Eta xerretan iteko ingo deuna da, lehen da bizi, txortenak endu, sustarrak endu, lehen da biziko geruzak endu, lehen da biziko akarkan, tipulina da, eta gainuntzeko xamurra daka. Eta behin, hola dakaunian, hola, izango zan ja, Juliana erara. Vale, perfecto. Vale? Venga, hau ire kontu, eta esan dakoa, ni arraiakin jarriko naiz. Oiek. Bueno, lagun,
Will Smith, ze makinak, normala horrekin goxatzia eta ire ikurra izatia beha, ez da? Gainak izten energia zitxakan da, horrek bai nire asko pizte zitxan da. Bea bezain altua bai, zibale bai, Bai, ez da? Bai, tamainakoa, seguro. Tamainakoa, seguro. Baina hor txitxon beste bat ola dantzaite zian. Kartonbea. Karton ezala, bere dantza baldak egiten, kartonena. Nik, bai, musika garezko igual zuzen. Bai, eta musika gabez. Musika gabez, jak, hola, itezin. Oide. Biologikak hor gesto batzuko da musika eskalda, Ni karton, da, vale. Garra zailu bateako jauna gorkoan. Bueno, lagun. Eta ze, adibidez, Will ikuste guan, ire ikurra guan, baino nola garatu guan ikesateko, izan duen, ni abeslari nahi izan, aktore nahi izan, ozein nuen, honi celebria nahi izan Will Smith bezala. Azkenean nahi graziet ez izan Will Smithek ez, eta hor duen, bueno, aztean nuen enean, enitxakin zein, da, bueno, azkenean, Will Smithek itezin aktore, eta espresatzeko beste mogu bate badek, ez? Eta hor duen, nik ikasketa bukaun izkenean batxiergoa, Donostira joan nion zea, antzerki eskola ikastea. Baina lehendikan hasi nion dantzari bezala guazenen. Bale, hori izan nuen nire lehendabiziko urratzako telesaietan da. Lehenengoa guazenen esan nuen. Eta hor esan nuen, lehenengo aldiz ikusi nina zea, kamara mundua, ez? Fokuak eta aktoriak eta hori dana. Eta goxatu guan esan nuen, hauneria da. Hortze zanean, nik hausen berdit, seguru. Zer bat urte txeuzkan guazenea junitzanian? Hori gratuan 2006-en, baukiko niskin, 17 urte. Amazazpi bugarren izan nuan. Eta geho ja igen mesortzin dituan, azitzan goraka eta ja bota intzien hortikan, ez da? Honei ja ume bezala ez balio. Hoxe da, bizarra azita, baki. Ona. Bueno, jungo gaituk pelikula. Ze pelikula arrain dezue? Nik trailerra ikusi jat, eta nahiko nik jendiak etxian ez du nahi ikusi dira ikustia. Ados, orduan guazen ikustea trailerra eta guantxega de gueltan. Beitu zeharra. Ezagutzen duzu Faisaien irlaren historioa. Kargen! Urte erdian espainola dela eta beste erdian frantxesak, nez? Apunten! Eta Omarren gorpua justu botere aldaketan azaldu da. Egoera komplikatuz. Bainork ez duelako hildakoaren ardura hartu nahi. Fuego! Zer kontatu duzu aitari? Baian gertatu zena. Desordez vehikul, s'il vous plaît. Zer gertatu zen, Ibaian? Leida, zertan zabiltza? Zagiteran zu? Kartzelan bukatu nahi duzu? Leida, ez duzu ni errudun zinditza lortuko. Bizentera azten dizuana gutxineko. Zuk zer egingo zenuke? Guretara saltengo zenuke? Zambu, ze ona, Paisanen irla, irrikitan egon guaiz ja hor pantalla ondin ikusteko, ez da? Gaina hondik ganezte ikusi nik, beste ikusi baina nik hondik ez. Hondik ez, Karo, holta solte biltzea izlanian, gelditu gabe. Horratikan ba. Ze gauza jarra, eta bueno, ire papera zenenaek? Zenen papera hartzen dek bertan? Nik hor pelikulan, Sambu izena jate bai. Eta azkeinan, paper hori ere bai pixkat niretzako idatzi ziren, eta nire bizipen batzuk eta hartu zizkien. Eta horrekin, Sambu pertsonaia sortzeia. Eta, pelikulan, azkenian, nina hauke, Jon Elazpirren pareja, pelikulan Laida dekena. Eta, bilogi biziaitu zian, Irunen, lana eta batea iteiu tailer baten, erraldoiak eta buru hondiak eta reformatzen. Eta gero, momentu baten, istripua gertatzek. Eta hortik aurre, trama sortzen aztek, ez? Azkenean de, thriller fronterizo bat, ez? Irunda endaian ze gertatzean kontatzeu, ez? Errealitatean oinarrituta aldago? A ber, zati batzuk bai, baina fikzionauta badao. Hori da, fikzionauta badao. Orduan, pixkat hortik handi joa. Azkenean da thriller fronterizo hori euskara ez da inola zatean. Baina, Eta identifikatua sentitu itzan? Paperakin da? Paperakin da, bai. Han gaina urtiak hilo zizkitzaten. Zarro bezala, bizarrala. Bizarrala berri zanuan. Bai. Baina, ondo. Vale, eta trama hori iriztekenian, ze usten dek, ire bizitza realitatean nolakoak ere bai etortzeituk, edo bizitza hobi eukiek, edo... Ni azkinean, hemen jaio naukela, ni hemen jaio nauk, ez? Orduan nik igual, olako gauzaketan nik pertsonalki ez dizkat bizi. Baina ingurukoak bai, ez?
ingurukoa, hori, ez dakit ezagunak, edo igual familiko baten bat, mu hori pasa nahi duna, edo, ez? Gatazka hori eta zailtasun hori, ez? Igual ez daik ire azalian gertatu, baina oso identifikatua sentitu ez, ire inguruan gertatutakoakin. Horiek, bai. Ona. Asko kostatu alban pelikula itea, zenba demore egon zinaten pelikula bai? Gutxu gara bera 6 aste edo? 6 astetan, grabatu zen duten? 6 astetan nola izan. Baina buru belarri gelditu gabe pentsatzea jat, ezta? Egunero. Egunero. Zenbat ordu, hor grabaketak azten dianian, jata... Jakintzak. Gina tezia uratzen, ezta? Horiek. Igual, etzegit, 3 esteno gratu erbali maituk edo, batzegit, egun osua, ja. Egun osua. Eta hori noiz grabatu zen duten, zatik, pelikula gero etortitu bai montaia, gero historiak... Hori aurreko urtean... Aurreko urtean grabatu zen duten, Ia beteako lazazke etzezkiat, esango nekin martxoa pirian. Martxoa pirian. Urte bete pasadala. Hori da. Ona. Bueno, lagunak, hemen txe, tipulina goxatu baldek. Indios, oza? Bai, indek, jarriko duen, guain. Hoi, hemen txe, honea bota, bale? Nik, lomito bat gelditze zait, ikusi zuen bi garbi edazkatela, sali gabe eta eserre gabe, eta bitarten ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zehazki jungo gea Txantxo Gastro-tabernara, eta bertan, ehundoko gauza prestatu gure. Guazen bertara, guantxe gaude bueltan. Kaixo, eguerdion Joseba. Elena naiz eta aurkeztu nahi dutzut Nadia nere laguna. El Txantxo Gastrobarreko Jabia. Nadia, Bulgariako Burgas hiritik urten zan oindala 22 urte, Boris bere semeari etorkizun hobe bat emoteko asmoz, ezta? Eta lehenengo, Alakantera joan zan, han egon ziren 15 urtez, eta gero, ona etorri ziren euren proiektua aurrera eramateko. Eta orduan iriki zuten El Txantxo Gastrobar jatetxea eta taberna. Dago El Prauaren parean, Gaztelako atean, 38 zenbakian, Zubi Urdinaren ondoan. Produktuanen aldetik, kilometro zero da eta kalitate oso nekoa. Astean zehar menua eta karta eskaintzen dute, eta asteburuetan menu berezia. Eta badakizue Gasteizen pintxopotea jaiozala. Orduan hemen, El Txantxo Gastrobarren, pintxopotea dauanean egoten da beteta taberna. Eta asteburuetan be, barrazinuak, pintxuak eta ataratzen da bez. Eta bereziki rabak daoz oso gozoak. Ezagutu dugu proiektua eta orain Nadiarekin joango gara platera prestatzera. Gaur Nadiak gertatuko dauan platera izango da lupina zebitxea. Lehenengo moztuko ditu satixak, ez oso fin, eta lima, limoi eta kipula gorrixakin xeetzia. Eskaintzen daben sukaldaritza mota fusiozkoa da. Tradizionala, Nikei eta Peruarra. Borisek izan zuen sukaldaritza irakasle bat, eragin handia izan zuena berarengan. Txilekua zen. Zebitxea badakizue Peru eta alde horretako plater bat dala. Zebitxea dirudienez egin daiteke edozein arrain motarekin. Lupina hemengoa da eta gero txipiroiak bebai. Orduan nazten dituzte hemen gozagaiak kanpoko beste batzuekin. Gero tigresnearekin nahaztu, hor beratuko da dana. Berezitasun bezala, kontatu nahi dotzuet, jatetxe honetan badagoela barbakoa antzeko bat, japoniarra, kamado deitzen dana. Eta hor, kilometro zeroko gure okelak oso ondo geratzen dira baita ere. Osagai guztiak baditugunez, oin platerean jarriko ditu, eta apaingarri gisa ditugunak gehituko duguz. Banana, batata, eta politxagoa geratzeko eta goxuagoa, frigitutako txipiroi kirrikatsua. Gainetik botako dugu zilantro pixka bat eta errefutsuak.
Hemen gaituzue, Nadia, Boris eta Irurok, ja gure platera bukatuta, lupina zebitxea, ikusi zelako itxura ederra dakan, zain gaituzue, etorri nahi duzuenean, El Txantxo Gastrobarren aurkituko gaituzue. Agur, eskerrik asko. Hau pairukote, eta gora zebitxe hori, ze txura, Hola salia lai zebitxiak eta hola gorrinik handa. Gutxi. Nik gehiago jatuna nago. Bai, Hola pieza hundi bagarri eta barroa, no? Vale. Egia esan ni hola gorrinik gauzak eta hola guztari zaizkite hola limoitxituak eta bai. Baina noiz benka. Gio, parrilan txitxarro behar bat, nahi guztat zaitek, gaurrin berdian berezitasuna, bai. Baina, holako gauzak txukunak, ikiarri guztat zaitek. Bueno, lagunak, gurian jarraitu behar deu, tipulina gozatzen dakau, arraia garbitu deu bukatzen, eta jarraitu behar deu betu. Eguek salteatzeko inbertzio oinarri bat, eta oinarria izangoak tipulinana eta baratzuriana. Eta tipulinak inola txukun ikusi daten, eta ja ikasieken Juliana mosten, guain brunuaz ikasiko mosten, brunua. Brunua bi zeudek, petit brunua, eta brunua normala, ondi jaua. Eta hemen iten dugu jaunak, behizak, berdin, garbitze jau atzekaldia, kentzezio goikaldia, lehendabiziko geruza kentzea beti fibratxua izaten dek eta gero bestela, ez tekain beste deseiten, sartaian. Eta hemen iteziuna, lehendabiziko geruza kendu, eta hemen, labana pasatzei ju, baina bukaeraino iritsi gabe, behitu, Bat, holaxe. Zergatikan, bestela dana dantzan jartzen zaigu, eta dana txintxilikan. Eta ja, honean join di jaunean, batzuk hola, laganka bat ematen zuten, baina hola eman gabere aldekin. Hola ite jok, eta ja lauki txikitan iten deko, bale? Hau ire kontu, honi geruzak endu eta berdin egin, bale? Bueno, ibili gaituk pelikulakin eta guain holtza gainean ibiltzea izena, kontu zibili, behitu, hemen behitu, bihatzak beti hola auki berrituk. Hola? Oidek, eta hola ez dituk harrapatzen, bihatz puntak. Bale, ez tegarrexo izaten, A ver... bestela, etzan, hola da honian ja etzan, da berri hola pasa. Kontuz, aurrengo garrantzitsuena da kontuz ibiltzea. Gio puntxo harrapatuko jok. Bueno, minanekin ebai ibiltzea holtza gainean, ez da? Bai. Esan deken bezala, Euskal Herrian alde batetik bestea, noiz hasi zinaten historia honekin? Hori estrenatu genuen urriako 25, Arriagan, hor Bilbon, eta handikan ja Euskal Herri guztitik topa gabiltz. Alde batetik bestea, eta ja honezkio laro eta bost eman aldio inditeu. Ope, hain denboa gutxian hain beste? Bai, egia zan, bai. Eta ze kontatzeu? Ze kontatzeu horroltza gainean? Egia zan, minanek dago liburu bat, eta hori datzezun Amaitzar Zaiusek, eta hor kontatzeu Ibrahima Balden historia. Nola, bere historia eta bere bidia nola etorrezan Gineak Konakritik ona. Azkenean bere motibotako bat izan zen bere anaiak etxetik analde intzula, eta orduan beak nahi zuen anaia aurkitu, ona iritsi baino lehen da etxea gontatu. Kontua, bidian, bidia gorra, eta Libia iristeako, notiziat ematei bere anaian inguruan, eta, ja behin ara iritsita, bere bure galdetzea bain zengoa eta etxea bueltatu, aurra segi, Eta orduan, pixkat hori bideo hori kontatzen du, eta bideo hortan zertatzean, Eta hor zein degite papera? Hor nik iten dute Ibrahima Balden papera. Hori da. Eta gero, holtza gainean bai daude Ander Lipuz, Eiara Irazuzta eta Mikel Kaie bea, eta Lauro. Eta zuzen daia Ander Lipuz bea da. Eta hau, ametsek esan dezu idatzizula, ez da? Bai. Eta zer dare bai, errealitatean oinarritutako zerbait edo? Ibrahima Balden historia bea, hori da. Oain bea bizi da Madriden, baina beak ezautuzun Irungo Harrera sarean. Eta, elkarrezketak eta iten da izan Ibrahimai. Eta handikan, gero, arek pentsatuzun, liburua idatzi hartzula, olako historia kontatu inberda, zen irustez oso beharrezkoa da, olako historia kontatzia. Nire aita beak olako bideo bat pasa izan zuen hona egizteko ere. Orduan, Eta hau ere bai euskeraz dek pelikula bezala? Bai, euskeraz. Eta esan dek ire aita, bai
iraita jungo guan ikustea, ez da? Euskara zulertzen aldi gaita. Ez ulertzen. Baina ikusita enteatuko guan zezaten aizaten. Bai, bizualkire asko ulertzen dek ez, bidea eta hori dana, eta arekori zantzitxan. No he entendido nada, pero... Me he sentido identificado. Pero hori da, bai. Eta iraitan bidea oso antzekoa izan nuan, o nola izan nuan iraita? Ia berdina, ba hori. Katxez lamar, olilua, ahi. Bere motiboa izan nuen, bere herrian jateko gutxi, eta nahiko pobreak ituan. Eta hori, ikasketak gutxi, eta behak eolako bidea zizun. Handikoan etortzen 2-3 urte pasatzen. 2 urte? Nundikan, nungoa dekaita? Senegaletik hasi. Senegalen, egon da ditxo ni Senegalen. Bai, ni 2 aldiz bakarrik gana. Bai, engor, ezautzaldek engor hori. Nik hori ezautu nahi. Se polita da lekoa. Bai, nik interneten deko zitu ezautu nahi. Hori da. Eta, 2 urte, eta ziguan Senegaletik junuan bolikosta, diru aitea, lanea eta hori dana. Eta ja, handikan gora, desertua, basamortu eta hori dana pasa. Eta, ni azkenean bat detaietan ekin ez kontatu, ez? Nik uste korre izango ala, korea hori goraztia. Bakarrikan etorri zan beha? Bakarrikan, da gero han juntatu zan, beste... bidean beste batzukin, Eta ama, ja ezagutzezun ja Senegalen, edo ja bere bikotia zan, edo bidean topatuzun amodilua? Ez, bikotia zan. Orduan beha etorri zan lehenengo, honean, lan aitea, paperak eta lortzea, eta gero ja ama ekarrezun nire arreba zarrakin. Vale. Zenbat nahi arreba zatea. Hon moztu horrela, bale? Gulaudia. Txortoena horrela, horrela, atxe bakarrikan. Eta ja garbiak egoten dira horrela, bale? Azkatu pizka eta listo. Osea, laua nahi arreba zeate. Lauro ja hemen zaudete? Bai, justo... Arreban jaio guan, da beste irurak hemen, nola izan nuan? Hori da, nire arreba zarra Fanta izen nahi. Eta ua jaio guan zea, Senegalen. Eta gero ni Iruñan, eta gero beste bi nahi arrebak Donostien. Donostien, bale. Izia izordun, bigarrena? Bigarrena. Eta bestiak, aktore ikutu abasikatek, bai ikuste ziren Will Smith, oiek ikuste ziren, baina... Baina txitsaioen grina barruan sartu. Ez. Oie, beste bideoatetik anaiak adidez, mekanez hauendik, ni arreba turismo, eta gero txiki jena hendikan ikasten edo batxiergoa. Vale, ondo. Bueno, launak, hemen txe, aigea, itzein da itzein, eta lan egiten, bai, aldi berian. Eta, minanekin, nundakazu urrengo emanaldia, baldakazu mindikan gertura baten bat? Apirilako 25 dakau Aulestin. Baina 25 ez aldezu estrenatzen pelikulare bai. Pelikula estrenatzeu, eta nik antzerkiari emanaldia bak. Orduan, estrenu hazin izango egun, baina... Katxizla, mar. Baina urrengo gunean junai, Urrengo egun berko jun, Oazte hartian merkiokela. Aixe, deskontu akin, Bai. Bueno, hauek bai, txurik bai, bale? Bai, txurik bai. Bai, honek jarriko eskiu, eta hon pixka goxatze jaunean tipulina eta batzu ja, bertara gotako eskiu. Hemen tipulina haure, ja, erdi goxatuta sekau, bagitxestik. Bueno, eta minan antzeslanian, zuretzako gogorra da papel hori ditia? O nola sentitzen zea horroltza gainean? Egia esan, nahiko gorra bada, zenik azkenean nolako bizipenik ez dut bizi, ez? Azkenean, imaginazio aldetik asko jogardezu, ze, minanen kontatzen dugu, basamortua zer dan, ez? Igual 12 egun uri gabe hor basamortuan, igual gero tuarega garrapatzen zaitue, eta haiekin kruzau ezkio edo, batzutan hartu ite zaitue, atxilotu ite zaitue, eta gero, igual behartzen zaituzte diru bat ordaintzea, eta diru hori ordaindu arte, etxan handikan ateatzen, ez? Horren, jende askok, urte bete, 2 o 3 urte aldia han, diru hori pagatu arte, eta aurrera segitu arte. Bai. Horren, emozionalki nahiko gorra izaten da, ze, gauza, gertakizun asko gertatzea, nik igual ezin ditutenak, boiztutenak bizi, ez? Eta emozionalki, implikazio asko berda. Bai, azkenian hor mafia asko daude, ez da? Eta une oro, bai basamortuan, gero gurutzateko, iristeko, laneako. Daneako. Bai. Katxiz lamar. Bueno, lagun, ze musua? Ondo, ez, nik uste, Ondo, behitu perretxikoa bota honea ja. Ona, bota beskitu. Bai, gaina, bota itzak. Tomatean egin diatena zuritu, ingo ziotena ere bai pepitak atea, eta gero ingo zuna da zu, ja txiki-txikin. Gara ni lehen da bizi ja, lanak aurratu eta utziko izkit. Hemen dinan kenduko zio pepitana, asalak listo, eta adibidez, hasieran igual saio itezitzaizun ikuskizuna eramatia, gehoia pixkat ja errezago, o guain papelan gehiago sartzea da gehiago guain diketa okerro pasatzen dek, edo nola? Hasieran azkenean urduritasuna, ez? Eta gero guka baina egenin, pixkin nahiko fidelak izan, ez? Idatzeta daunakin liburuan, ez liburuan idatzeta daunakin. Eta Ibrahim Abe azkenean benetako pertsona bada, eta bere historia da, eta nahiko
Errespetu amatezin, ez? Ia nola egin, gehiagi ezin, asko ez fikzionatu, azkenan kontatzen dudana egia da. Eta gero, aurrera di joan einean birare bai, gehiago gorpuztezu, eta eleanteo, bai. Eta idea da orduan, denboraldia hori bai, buru belarri jarraitzia, ez da? Antzeslan honekin. Hori da, buka barte. Eta zuk pertsonalki, Ibrahim Bea ezagutzen duzu? Ezagutu duzu? Ezagutu nun, justo obrakin hasi baino lehen, Madrida jo nintzen Bea ezagutzea. Ze arte drama konpainiak eta ezagutzen zuten, eta aprotxatu nun, eta Beakin hon nintzen pixkat. Galdera asko ikizkion, lagundu dik... Pare bat galdera hola botan izkion, baina, karo, Beare bai asko etzan irekitzen zen ikusten hori nahiko gorra dala, ez, pixkat. Ez kontatzia eta gaiak egon nihun da, esan da, zurena inberdet, eta ez pixkat, nahiko sensiblia esan pixkat. Intzian, rinneria inberdek, ritzian beak iritxekeo bat, baina, bueno, bila tamainara, konpainara, tamainara kaitu. Ondila alde behar, bai. Ondila. Ikiarri ondila zeate, nik behitu zak, Senegalea junituanean, arritu zitxean, ze gorputza da gazuen, ze nolako... Isku asko, zenbat isku, zenbat, eta jendia, emakumiak gizona dana... Nizintxik ematean, txiki, oso ondila zeate. Eta hemen batzu ikusten dira, baina area gunda, gehienak zeate, hola, Bai. Bueno, launak, hemen txe, auzko arratu dugu, asko, behitu tipulina ja, nola gozatu deun, iragatzi ingo deu gero hemen gainen jartzeko irugi jarrakin da salbiakin, gero ingo deu saltxatxua, ospinetakoa faltaz egoitia, eta bitartean jungo gea, bideotxo bat ikustega. Zehazki jungo gea, Isa okinde egira, eta ikusiko zuen ingo opil bat eharra, aita puntak eta besoetako egite joena, eta guazen ikastea, ea zein muskua da, ikusiko zuen, arra utzatxo isu bat danetik, eharra. Aupa, Joseba, ongi etorri berriro guretzera, aida naiz, Isa okindeikoa, eta oraingoan badakizue egingo dugun mokotza hogia, etorri nirekin ikustera. Bagaude prest obradorean lanean hasteko, gure mokotza egiteko, baina kontatuko dugu pizkat nondik datorren, ez? Mokotza zaten dugu hemen, Orozkon, Gorbei aldean ere, baina izen asko dauka, segun non gauden Euskal Herriko toki askotan egiten den ogi bat da, eta leku bakoitzean bere izena dauka. Mokotza, morrokota, karapaixo, bueno, izen asko eta forma ere asko daude egiteko. Eta gaur gurea egingo dugu, eta hemen ikusten ditugu osagai guztiak. Lehenengo pausua, bi irin nahaztu, bai arto irina eta bai gari irina. Nahazten ditugu eta botatzen diogu ur pizkat. Azten gara dena amazatzen, pizkanaka. Kontatuko dizuet nondik datorren tradizio hau. Dirudienez, amabitziek oparitzen zieten besoetakoei, hau da, aijadoei, opil hau, Paskua astean. Urtero oparitzen zieten, eskondu arte. Zergatik bere independentziaia lortzen zutelako garai momentu horretan. Nire ustez, gauza pila bat galdu dira gastronomikoki hitz egin da gure herrialdean, eta gure zorra da, edo gure egin beharra da gauza guzti horiek berriro berreskuratzea, zaintzea, eta jendeari aurkeztea ezagutzeko, probatzeko, eta batez ere esan dugun, zaintzeko. Ze azkenean ematen diogu balia handia kanpotik etorritako edo hartzen ditugun gauzei, eta ondo dago, beste kulturetan egiten dena jakitea, jolastea, ezagutzea, baina gurea galdu gabe. Eta orduan ni bide horretan nago, azkenean gurea zaintzea, babestea eta gozatzea, noski. Hiru osagai hauek ja nahaztuta ditugunean, botatzen diogu gure ama orea, gure sekretua. Eta horrela lortuko dugu fermentazio naturalea. Isa okindeiko 3. belaunaldia naiz, orain dela 15 urte nire ama hil zenean ni geratu nintzen proiektuarekin, eta hemen topatuko duzuena da azkenean gure eskuz, gure bihotzez, gure arimaz egindako ogiak eta gozoak, eta azkenean gure filosofia oso simplea, argia eta zintzoa da, Osa, produktu onak erabiltzea eta tradizioak inoiz ez hastea.
Eta ia dugunean orea ia prest, botatzen diogu azkenengo osagaiak, direla pipak, gatz pizkat, olioa eta kurkuma pizkat. Guk hemen egin duguna da mokotza ogi hori bertsionatu, ez? Gure toke eman diogu, horregatik kurkumaren ze pizkat arraroa igual iruditzen zaigu, baina egin genuen hori, kolore pizkat emateko, eta gero ere, zaporean ere toke pizkat ematen diogu. Egia da, betiko mokotzak ez dara mala kurkuma, baina, azkenean bakoitzak egiten du bere bertzioa, bere obradorean gustatzen zaiona, ez? Eta, hori da pizkat etxeko marka, ez? Bere izteko. Eta orain ja dugula ja orea prestatuta, utziko dugu pizkat fermentatzen, bale? Emango diogu 2 ordu, eta gero ja emango diogu forma. Formarena da pizkat ere izenekin gertatzen dena, ez? Bakoitzak bere modua dauka eta bere trukito. Egia da askotan ikusten ditugula horrela hiruki formarekin. Guk egiten dugu borobila. Eta behin forma emanda, apaindu behar dugu, ez? Eta horretarako jartzen diogu arrautza bat erdian, gordina, zegero egoziko dala behan, eta txorizoak. Eta erabaki genuen ja momentu baten jartzea arrautza bakarra eta txorizo gehiago, ze jendea burrukatzen zen txorizagatik, eta horregatik ez gara burrukatuko. Eta ja behin prestatuta, usten dugu pizkat fermentatzen, lasaitzen, laberatu baino lehen, 2 ordu edo, eta ja labean sartzen dugu. Zenbat denbora? Ogi handi bat da. Ordu bete inguru, bai beharko du. Mokotzak izango ditugu salgai, bai aste santuan eta bai Pasko astean. Bakarrik 2 aste horietan, hasik enkargatzen baduzue, hobeto. Eta oraingoan erakutsi dizuet gure bertsio gazia, baina jakin dezazuen ere bertsio gozoa badugula. Así que hori igual urrengo baten azalduko dizuet. Buen ekipo, bagaude, eskerrik asko bizitagatik, espero dut gustoko izan gure mokotza, eta Joseba kontatuko diguzu, zarautzen ere egiten duzuen eta zeizenarekin. Eta besterik gabe, agur bero bat izaukin degitik, eta musu handi bat. Hau paisa, gora okinak, eta hau pa orozko, hoi da hoi herri polita, ai ama. Bueno, lagunak, guge ohitura badakau, baino galduta, eta egia esan gu guain gure pasterian ditugu txokolatezko arrautzak. Arrautzaren bere garaian da, gehien Kataluniatik etorritako gauza da, baina egia esan, olako histori guztietan arrautza hor dago. Hoi egosita, ogilan barruan txokolatezkoa erabatea obestea. Eta guk txokolatezkoa egititu. Bezarka da handi bat eta jarraitu horretan goxatzen da goxatu arazten. Hemen txeperre txikuak eharra itxuratu dugu. Ia bukatzen nahi dira. Hemen mantenduko ditugu bero mantentzeko eta pixka gehiago egiteko, baina ia listo daude. Inbiardetena da, ni hemen esan deten bezala dakat, iragazten gure tipulinaino olio ateatzeko hemen guain montaia egiteko, honek gatza botako jo, hoi jarriko deu, gainuntzeko gauzak, eta sartaia lanea. Inberdetena da gauzatxoa, behitu. Hemen dikan atea, eta sartaia hau, zikina dakaula, bertan tipulina indeula, olio pixkatekin igualdu, hementxe botako gurina, eta hementxe perjituko dugu gainuntzeko, bale? Eta zuk ingozu ospinetakoa, Zambu. Behitu, hemen jungozea botatzen dena. Hemen garbitueten tomatia. Hartu txiki-txiki-txikin, lamanakin, lauki txikitan da berta bota. Gero, olibakin ingozuna da arituak adibidez, horrela xe. Bale? Arituak bota. Eta gero, piperrakin ingo deuna da hartu eta ere bai arituak moztuko dugu. Bale? Hau aritotan, hauek aritotan, eta hoi txiki-txikin da. Bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik esan bezala montaia ingoet, hemen ja gurina batzuiakin goxatzen jarrikoet, eta bagoaz txerrek itxarraka. Txerrek itxarraka, Onna. Bueno, Zambu, konta diguk. Azkenian horri biltzeiz holtza ganian, ez da? Eta baitare pelikulak iten. Aktore lanetan egia esan, bai batian da bestian. Nungo txatzen gehiago? Egian grabatu eta gehiago berandu atatzen genean, egia esan holtza ganian hor feedbacka jasotzeken oso desberdinak ituk. Oso desberdinak, ez? Kodigo desberdinak ituk. Azkenian hau izan den helenun aldian zerki jaiten, eta orduan izan den mundu batola deskurritu jatena. Baina egia esan zinia asko zegeio guztetetek. Bai, asko ze intensuek, ez? Da hor dana txiki inberdek eta antzerkian dana ondillo, ez?
Eta zinia, nik uste zinia nahi diatela. Bai, eh? Bai, asko. Gehiago gozatzen dek, eta... Bai, ez egit. Eta zinean, zenba pelikula indako haiz? Guantxe honekin hau eskuartia, baina... Hau xaberdiat, estrenatzeiat. Bai. Eta gero ekinean hor papel txiki bat, Eloio bigarrengoan. Baina hor lortu nian euskeraz ditzitiat, nire esaldi, pareat esaldi euskeraz dituk. Eta gero urrian estrenatuko ju La Regla de Oxa. Eta horiek, beste pelikula bat, pixkat hori, paranormala, holako osozek, beldurrezkoa, hola pixkat holako osozek. Eta hor, aktore handilekin, Mariela Garriga, oantxe Mission Impossible indikena, Edgar Vitorino, horiek izten aktore handileak, eta gero La Sociala nibeko beste aktore batekin ere. Eta posik, bai. Eta guantxe ere zehose egrekin egon goiz, eskuartian, porque aktoriak eta artistak beti dakazu zerbait eskuartian, geldikan ez zaudete. Oain kastinak iten eta hola. Batzutan udana batea tortzere bai, da batzutan gehiago gutxi, ez da? Oain kastinak eta iten, baina gero aurrera behira udara bukaerako eta pare bat proiektu hola bazazkat, ondikan ezin dut ezer esan. Baina, bueno, ETV-ko gauzak izan goituk. Bai, Bale. Eta kastinak iten, eta orduan ezin da aurreatu zerrenak dian kastinak, Ez esagonik, telesaiak, pare bat telesai dia. Eta hoxo bakarka behar kontatu. Bai. Eta itxaso telesaian ebai agertu zinean, ez da? Hori da. Zer muzko esperientzia? Kistona. Kistona, gaina hor Jon Plazola zatu nun kiston artista dela. Artista bona. Bai. Eta egia zen hor, beko papel ondian ekan, posik. De hecho, justo aurreko urtean eman zaten Erreolaz aktore saria. Itxaso dikan da posik, emaitzaken da oso posik. Orduan hemen buru belarri, eta guan ja zaude lanian buru belarri, obeti aktore bai ikasten, lanian, gauzak egiten, eotezate, ez da? Oain printzipioz noa zentrauta minanekin. Minanekin. Ikasketak eta initun bere garaian eta hola. Eta hori, oain antzerkia, eta lana balin bado, horrekin tope. Bai. Eta zezan behar nizun, jateko garaian eta, ze jaki prestatzen ditu, etxian ze janari mota jatezue? Gehiago jatezue janari afrikarra edo bertakoa? Janari afrikarra, hola gehien bat, arroza, oliaskua, espezia auta ondo, ez da? Gori, aragilare tope, hola, antxumia eta holako gauzak eta. Baina gehien bat hori, arroza tope, igual €1 jatean gauza hori izatea. Ia gure ogila bezala, zuen arroza, ez da? Esate bateako, ez da? Bai. Eta, eta gero amengoa jakeiak jatezkigu, etzekit. Hemengoa zein da gehien gustatzen zaizuna? Hemengoa, nirako oso hamburguesa salia. Hamburguesa salia, Bai, oso hamburguesa salia, baina, bueno, etzekit. Yo, olarru bat ere oso salia. Vale, igaina okillan bizita, olarrua hortxeakak, flixa hortxeakak eta... Olkionare bai. Olkia, vale, bertakoa ere maiteek. Bueno, hemen batzuiak ja behitu, batzuiak itxura hartu du, ingoitutena da batzuiak bertatik atea, zua pixka jetxi, eta bertan jungo geha guain, behitu, hemen indetena da. Borrela xe, belar pare bat jarriko eskitxaure bai, irugi jarra, eta guain da, artista lan egin behar ditut, aber nola lotzen deten, hoi ondo, hauek erre baino lehenuo, ja zaporia utzi dugu hemen gurinetan, ateako ditut hemen, eta hoi jaken duen goitugu, hemen txelaga ditut, hau pixka jetxiko deu, zua, eta hemen guain, irugi jarra gainean jarri, artela nahi behar dugu hemen guain, irugi jarra gainean jarri, hemen bai beste bat, beresi, Bai, eta guain, palilloakin, heldu, bestela dantzan ateakoek. Bai, ez ateatzeko, bitu. Igual, hiru sartuko zizketola, trabeska, eta hau, bai, horla. Eta hola, bat helduta zekat, dagoen itxea bestian bila, tarretxikoak martxan. Oso ondo zaudek. Betu, hau pixka gehiago pikauiak. Hori, behitu zake. Txiki. Bai, hau jartzen deko horrela, behizak, jartzek eskua hemen hola, tiki. Eta honean jo iriste izenia, venga, beste aldea, eta hola, pixka txiki iten dek. Eta hauek hola, zaudek bikain. Vale, hemen jarriko dugu hola palilloa eusteko, bestela atea ingoa irugu jarra. Eta hemen ja, hau hartu, eta prejitzea. Eta iten inberdeuna da, gurina gaina gotatzen jun, ondo prejitzeko behitu. Banak hain goitut, zeatik bestela, trizkantza eukilek, Orduan, hau, hemen nekala ja honekin zikinduta, hau honek hartzen deu, eta guan ja, hau, hola jutekea. Eta ikustezu horre errepuntxu hori hona da, hori da gurina erreza egula, eta gurina erretzea dian, hola, frutu lehorren ikutuak ateatzen dira. Gauza jarra gelditzea. Eta guan ja, hau hola botatzen, prejitu behar dugu guztia. Bueno, eta esan dezu etxen, arroza gatezuela, aragila tope, espeziakin,
Baina, Senegaleko zein da platerola tipikuena? Zein da? Tipikuena? Bai. Hor asko itea arroza eta gero saltzakin, ez? Salsa kakahuete, ez? Bai. Guk horre ditzio mafe. Mafe, ditzen Mafe, hori da. Eta gero ere bai, txebuyab hori da. Txebuyab hori da, hango paia mouko bat. Bai. Eta hori, aldain, ogoi askoakin, o aragiakin, o arraiakin, da. Osa, tipikoena goiek izatea. Zer ezuk aldatzeik etxian? Aitzak. Aitzak, bai, Aitzak zukaldatzek. Zuize, harriko egitea tokatzen zaizu, horiek. Betzi zeuzetan lagundu. Garbitu. Eta, venga. Eta listu, eta horrea. Ona. Eta, adibidez, zenedaka esku gehiago zukaldian. Arrebak, sarrenak, gaztenak, zuk, o... Arrebasarrenak, Oan Parisen zio, baina mentzitxonian, arezitaka nola, esku honena arek. Vale. Ona. Hemen txe, bota hori ja ontzira. Hau. Bai, irurak. Irurak Ontzira bota. Hor, olioa botako deu. Eta ospinetako hau biteko ospinik ez dio bota. Nola, daka un piperrak ja eman goion zaporia ospinetakoana. Ez dugu bihar. Bueno, hau dana prest dakau, pixkat gehiago txukundu bihar dut. Vale. Hau honea. Aurrea. Eta inberdetena da guain saltza hau ligau, behitu. Bat prestatuko deu eta gero ingo dugu gainuntzeko. Bestela, bakizue, azten da gaurko programa eta ez digu denbora ematen bukatzeko. Horrea inberdeuna da, bakarrikan ja olioa bota. Olioa botako deu, bota bildurri gabe, Dana estali arte, bale? Bai, dana estali arte. Venga, oso ondo. Ike esan, Bale, hortxe zio, earki. Beitu hemen, txitxarro berezia eta goxua prestatu deun, Bale, hau kenduko ditugu. Hau, geho gainuntzeko egingo dugu, zatikan bat, biontzako bazkaltzeko gutxi gehatuko, Ere moitugu danak, lasai honai, Ijatu nahi zango ez gaina, no? Ni bai. Vale. Bueno, ahora, listo, dakau. Oso ondo. Eta inbertena hemen saltxaiteko, betu, hemen indeuna da, gurin hauetan, prejitu arraia, batzu jakine bai, jasaporia daka, eta guain, irin pixka botako dugu, pixkat, zukaldatzeko, eta loditasuna emateko saltxai. Vale? Olengo deuna da, saltxa loditu. Eta lehen esan dek, bi aldizkuna izela Senegalea. Irrikitan, egon gaiz berriro juteko, ez da? Bai, justo guain amarea jundek bizitzea. Bai. Eta, jungo, nio nola udaran edo, ez? Hilabete bat edo deskonektatzeko eta. Vale. Eta ama ja ordunaria jundek bizitzea, Bai, horiek. Eta angeatu bihardik ordu? Angeatu erdi. Bai, ja nahiko hendik amen, eta hoxe, justo amen lanian da arek etxea intzinan. Bai. Eta, hoxe, oan ja benetxeak alata, hoxe, familiak inda guztua. Ba, zinio, Bai. Baitu guain, saltza guain, bitu segituan itea, Gauza, rein dio hemen. Guain hau hemen sartu, txak, eta itxaldu ingo jauzua. Taka. Eta gero, hemen, hola, pare bat goiarak hakin gainetikan, bitu zuak zeldi hau dion hemen, ze gauza. Txura hartu. Ingo jat itxaldu, haure bai itxaldu, eta platera aratu. Haure hemen jarriko jat, gero amaitzeko, oso ondo, hau honea, baia pixka garbitu, ike bai, pixka txekundu dena. Bai, argina nobeira ongok, eta beti garbituk, eta bai, aspare. Hau, listo, hori ere bai, tengo jokenaek, ospinetakoa pixkatola mareatu, takatakatako golpe batzuk eman. Bueno, platera hartuko ju. Bueno, eta denbora librian, ze gustatzen zaikitia? Dantzari ere bai, ez da? Abeslari ere bai? Abestu ere zozeitea. Will Smith ikustea guen, abesten daule ikuste, ziot Instagramen daula, abesten beste batekin gitarra gotzen da, abesten da, Bai, nire, zoz abestia, tola, gaina hori, abestiaten eta inglesez izaten, eta hola, baina gehiago dantzari. Dantzari ez gehiago. Dantzari, nire ikusten iskin, Will Smithen semia, ua dantzaria, guan leheno dantzaitezin, eta para bideo eta basizkakor, eta arekin hola pixkatik azenin, bideo eta ikusten dola. Eta gero, kirolari jari izan, hau. Ze kirol indituk? Futbolen hazen nion, da gero zautza jo nion rugbitea. Vale. Eta hoxe, rugbi nion hor zautzan. Eta Sorbalda eta Belauna aportu nixekin, da... Katxila, mazillo. Bai. Baina ni hori altua, baina iarriarra, hor duen, Bai, altua, eta... Bai, esate, altua gauza hona bazkala, baina ez hainonak bai, ez da, azkenian hemen dana honeako ez da bezer bizitzan. Hori da, bai. Eta ze puskatu guen, Belauna, hor duen? Sorbalda. Hori da. Katxila. Hori da bukauan, ja. Hor bukauan nire ibilbidia. Hori da. Eta bestela prometitzeguan, Prometitzeguan, Bixilla ban ino. Bixilla bai, ez da? Bai. Ze postutan jolazteguan? Ala eta arrier jolazten nien. Vale. Bai. Bueno, launak, egarra indio gorko ni. Egarra saltza. Hau gainetik gan, horrela xe. Vale. Hoi, goxatzeko, hau botako zio bueltan.
Honei guelta batzuk. Bueno, bela pixka gotako zioto neire bai. Ja, salbiak indi joala, ditu, Ingoitena hartu, txikitu, eta barroa sartu. Bueno, saioa bukatzeko, ni pentsatzen dut, eakutsin berdia pixka dantza hori kartonena. Bai? Pixkat hobetu nahi diat. Hobetu zaila ez, baino. Ez zaila, baino errexar ez, Teoria, errexa, teoria. A ver, hola, baitu, izose gauza polita. Nia, hola, lau tanto gainatikan. Hoi, listo, sekau. Jarriko ziot betu, toko jarriko ziot, hor. Ja, atea zizkiola. Hemen bat. Alde baten. Hemen bestia. Bale, jetxia hor, lagun, mekatziz lamar. Barkatu bilatza sartzia, baina, tak, hortxe. Bale, hoi listo dakau, haure bai. Hemen gaurko platera, ni uste palillito bekaten goizkiotela, bestela norbaitek gauan sartzen baitu beharraka. Beti hueltaka, bestela ikuste zuen aragi gehiagi ateatzeala. Horrela, xe. Eta, a ver, kartonena, dantza hori, a ver. Ahora ez dut, Hau area eta hau bestia. Oi, trat. Ikfloa jartze baino, ja, horrekin ja nahiko akak. Katilana. Bueno, lagunak, hemen gelditu dira. Agur. Muxo ondi bat, 3.000 eskerretorteatik. Eskerrik asko. Agur.